40 urte baino gehiago izan dira, Korrikak kantuak badituela, eta 2011 urtean Goseri egokitu zaion kantu egitea, eta horrela sortu zen, pausoz pauso, Euskalakari kanta, ez? Hori da, akorduen daukot zelan kotxean injoien, Getaira bidian, eta telefono bat. Ez dago ezagutzen ez dago telefono bat. Gertatu ahal izan zen ez hartzea telefono dei hori, baina hartzen duten telefonoa eta bai, Inez, eta bai. Kaixo, Edurne Bru Arnaz. Ui, kaixo? Bueno, bakizu Korrika izango dala, titititatata, gure guztu egitea kantua. Eta kortanaz behar izen hauela horrela denpora luze bat lurra hartzeko. Deitu noziera telekile, flipau. Bai, sekulako orea plazarra eta ardura. Holan, Hiru gauzak, ez? Bai, ez igual, parte berdinetan, baina bai, hiru gauzak. Gainera ardurak niri hasieran asko influiruz estan kantua egiteko garaian, goratzen naiz kantua egiten genbiltzala eta etengabe pentsatzen nagoela. Ez, zelan sentituko dago hau jendeak entzuten duenean Korrikako kanta, ze Korrikako kanta bada pixkat zuk egiten duzu, baina ez da zure kanta bat, apur bat, ez? Badaukorrelako denon kantua da, holan himno zela baitz, eta bai. Osea, autozensura hori naukon etengabe esan biharra, fuera. Bai. Azkenean jendearen oroimenetan geratzen den kanta bat da, ez? Esan daiteke igual kantak hasieran zirela testimonialegoak, baina esan daiteke igual 2010 urte inguru horretan indar asko hartu zutela ekimen ezberdinetako kantuak, ez? Bai, nik momentu batzutan, garai hortan bai eukin dauen sensazioa herri hontan jartzen genuela, ez dut baina, herri hontan plazan txampiñoi bat jartzen dugu eta ero kantu bat itxen dutzagu. Eta bai, ez dakit, ez? Goratzen az, kantuak eiteko edo enkarguzko, zein beste enkarguzko kantuak, baina bai herri mugimendu desberdinetarako kantuak egitekotan, badirudi kantuak emango dotzala horri ez dakizelako jartzen, ez? Eta bukatzen genuen diten kantu pila bat gelditzen zirela hor pasata, baina Korrikako kantuek badaukate gelditzen dira nunbaiten, ez? Osea, guk atzerrian eta kantatu izan gauenean Euskalakari, esaten genuen, kantu hau ingenuen Korrikarako dala Euskaldunok danok elkarrekin eta irribarrez egiten dugun manifa bakarra. Eta igual komentatzen geuntzenia Korrika da, eta kantu hau furgoneta batean eguneko 24 ordutan Euskal Herri osoan zehar entzuten da eskolatan, entzuten da euskaltegitan, entzuten da tabernatan, entzuten da agian inoiz zure kantu bat entzuko ez litzaken leku horietan. Gure kantua entzun zen teleberrian, entzun zuen gure amak, gure izebak, gure amamak, ez? Eta bueno, hori da oparia, ardura, eta uste dut badaukala erantzunkizunetik baita ere, Korrikako kantua egiteak. Korrikako kantuak aro-zaro joan dira garatzen, momentuko musika tendentzietara egokitu dira ere, triki esaterako hausen erabilitzen 80. hamarkadan, Tapiak egin zuen, beste Junkerak egin zuen ere, hainbat egin zuten. Esnebeltzak ostean, ez da? Ostean izan zen, bai. Baina esan daiteke, trikia zuek erabiltzen zenuten moduan, lehenengo aldia zela, pixkat, modernizatze horrekin, ez? Bai, oin gutxi ikusi nauen Euskalakariren bideoklipa, etxean atera zen gaia, etxeko txikia hundienakin, oin kastoran Korrika beste, ez dakiz zer, eta bakizu zer, behitu eta jarri kontatu notzan, eta behiratzen zuen horrela, ama, eta bai egia da, denporakin, ikusten dela pixkat viejunoak bezala, garaian oso moderno eta oso, ez dut esango transgresore, baina bai momentu hortan iraultzailetxo ziren gauzak, ez? Iraultzailetxo nahi dut esan, Gose bazen Goseren marka bat, ez? Gauzak ordura arte egin zirenak ziren modua etzen beste modua proposatzen genuen Gosen. Ez hobea, ez txarraua, ez modernoagoa, ez iraultzaileagoa, gero hori norberaren epaietan dau, baina bai, ez? Orain ikusten dut, goratzen naiz ze abrigo neukan jantzita, goratzen naiz erosi nuenean abrigo hori, eta daukate etxean abrigo hori. Ez dut berriz jarri, ez dut berriz jantzi hor dau artista abrigo hori, baina bai, ederra izan zen. Bai, eta trikia, hor zegoen baita ere. Esan daiteke, Korrikaren kantuek bi
aspektu dituzte, ez? Alde batetik musika dago, eta bestetik letra askotan bertsolariak, idazleakin izan dute letra. Zuen kasuan, musika eta hitzak Gosek egindakoa. Bai, bai izan zen apurtxo bat, ez balintzatxo bat, baina bai, ia, jarri genuen balintza, esan genuen, ingo dugu korrikako kanta, baina guk ingo dugu letra. Eta, horreuki genuen negoziaketatxu bat, ze, musikari ontzaten bezala, oparia ardura eta nola da, ikusgarritasuna, eta ez da bakarrik ikusgarritasuna, nik uste dut korrikako kantuaren enkargua badela horrelako aitortza bat bezala, ez? Egiten zabiltzan hori aitortza bat, eta nik Edurnekin konpartitzen duen gero beka bat bezala. Momentu hartan Goseko korrikako kantua egiteko enkargua Goserentzat bai izan zen, zein Eusko Jaurlaritzak Goseri eman dion edo zein diru laguntza, baina askoz beka errentagarriagoa. Osea, ez bakarrik promozio aldetik baizik eta korrikako kanta egiteak ematen dizun autoridade kultural, musikal, kolektibo bat bezala, ezta? Baina, Gosen kantuak eta letrak egiten genituen guk, oso gutxitan egin ditugu beste batzun letrak, Eneko Barraberenak egin zigun letra bat, baina jazta. Eta bai, eta goratzen ez gainera hasi ginela letra egiten, eta ziren sartu nahi genituen kontzeptu pila bat, ez? Nik letrarekin nahi genuen zelabait azaldu, nik trikitilari izatearekin sentitu izan dut hori askotan, eta musikari izatearekin ez dagoela modu bat eta bakarra izateko. Ez dagoela modu bat eta bakarra euskaldun izateko, ez dagoela modu bat eta bakarra euskalakari izateko. Ez goratzen oso ondo zelan zen, baina goratzen naiz lesbiana hetero gehi ginen, eta esaldi hori baizen oso kontzienteki sartutakoa, ez? Nire iruditzen zitzaidan oso potentea, Euskal Herriko eskola guztietan egiten ziren korrikaren inguruko unitate didaktikoetan edo dena delakotan, eta letra ikasi irakurtzen eta aztertzen ari ziren leku guztietan hitz horiek sartzea. Goratzen naiz nire orduango ikasle baten ama batek, andereñoa zela, esan zidan, zelan egin duzue letra hori? Oso zaila da umeekin ikasteko. Ez, klaro, ze bakoitza begiratzen dio korrikako kantuari berak erabiltzen duen hortan, ezta? Edo, nik azaldu behar izan dio gure etxeko aurrari zer den lesbiana izatea, oso ondo, hortarako sartu den. Esan daiteke, korrikako kantuak denetarik egon dira, baina hau esango nuke korrika egiteko kantu hon bat zela, ez? Erritmoa behintzat bazuen. Hasi ginen denboratik, nik goratzen naiz orduan, korrika ez nuen egiten, baina korrika egiten zuten lagunei galdetu nien ze bit da guai korrika egiteko. Eta, egin ostean inkestatxu bat, 150. Eta, 150 da bit bat oso teknoa, oso ez? Eta Gosen askotan nabiatzen ginen, konposatzerako garaian, askotan nabiatzen ginen tempo batetik. Ondo Inez, badator korrikarako prest? Gure etxean eta gure familian korrika da zerbait oso berezia, ospatzen dugula emozio bereziarekin, ikutzen gaitu alde desberdinetatik eta izango gara, noski izango garela, ingo dugu korrika. Ondo. Iraultzaile ginen, enpresari eta sindikatu ginen, lesbiana hetero gehi ginen, gehiegi izan ginen nahikoa ez ginen, euskalakari izango gara, pausoz pauso geldituarik, pausoz pauso maitatuarik, pausoz pauso euskalakari. Pausoz pauso geldituarik, pausoz pauso maitatuarik, pausoz pauso euskalakari.
sindikatu ginen, lesbiana hetero gehi ginen, gehiagi izan ginen nahikoa ez ginen, euskarak ari izango gara, pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Eserita zer itxoiten zenuen, beldurtuta nekatuta ote zinen, trena pasara eta zu begira hemen, ukabila ginen eta hitza ginen, euskarak ari izango gara, pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso. Pausoz pauso, pausoz pauso, pausoz pauso, pausoz pauso.